Kaixo kazetaguneko lagunok, hemen gode, bideo berri batean. Oraingo honetan, gure Android tablet edo smartphone gailuetan, Snapseed nola erabiltzen den erakutsiko dizuegu. Snapseed, gure irudiak editatzeko aplikazioa da. Google Play aplikaziotik deskargatu eta instalatu dezakezue. Gure kasuan, aplikazioa instalatuta eta eguneratuta dago, baina aplikazioa ez dago euskaratua. Jarraian, Snapseed irekiko dugu. Aplikazioa irekitzerakoan, pantailako edozein puntutan zapaluko dugu. Hau eginez, editatu nahi dugun irudia aukeratzeko leio berria kargatuko du. Irudia adibidez, mobileko memorian, txartelean, Google Drive edo Google Photos aplikazioetik hartzeko aukera izango dugu. Irudia aukeratu ondoren, editatzeko momentua iritsi da. Goialdean, eskuinaldean, hiru ikono dauzkagu. Lehenengoarekin egindako pausoak ikusi eta desegin dezakegu. Hurrengo ikonoarekin irudiaren informazioa ikusi dezakegu. Noiz edera den irudia, izena, tamaina eta abar. Azken ikonoarekin aplikazioa konfiguratu eta hau erabiltzeko laguntza ikusi ahal izango dugu. Eskuinaldean ere hiru ikono izango dira. Lehenengoa hortzadar bat izango da. Aukera honek irudi txiki asko erakutsiko dizkegu, adibide gisa. Horietako bakoitzak ezarpen zehatz batzuk aplikatuko dizkio irudiari. Aukeratutakoarekin konforme gaude, onartu egingo dugu. Ikonoak mobilaren orientazioaren arabera tokiz aldatuko dira. Hurrengo ikonoarekin jarraituz, arkatza, aplikazioak aldaketak egiteko eskaintzen digun tresna guztiak erakutsiko dizkigu. Guk erabilienak ikusiko ditugu. Rekortar erremintarekin hasiko gara. Honek irudian kuadratzeko edo mozteko erabiltzen da. Proportzio zehatz batzuetan egiteko aukera ere eskaintzen du. Adibidez, formato karratua, 4:16:9. Beste erramienta bat, girar izango da. Honekin, irudia alde batera edo bestera biratu ahal izango dugu, 45°. Aldaketak, behatza ezkerrera edo eskuinera mugituz egingo dugu. Erramienta honek ere, ispilu moduan biratu dezake irudiak. Orain, pintzela erramienta ikusiko dugu. Arkatz batekin egingo bagenu bezala, honek irudian aldaketa batzuk margotuz aplikatzeko aukera eskaintzen dugu. Aldaketa edo efektu ezberdinak aplikatu ditzazkegu. Hau, ezkerraldean behean aukeratuko dugu. Eta erdialdean, aldaketa hau zenbateko indarrarekin aplikatuko den adieraziko diogu. Erreminta berri batekin jarrituko dugu. Oraingoan, kitamantxas. Honek, kableak, zimurrak eta abar ezabatu nahi dugun gauzak borratzeko aukera ematen du. Ez du kaso guztietan ondo funtzionatzen. Erreminta gehienak moldatzeko aukerak eskaintzen badituzte ere, kasu honetan ez du aukerarik ematen. Retrato erremintarekin, aldez aurretik sortutako ezarpen sorta ikusiko dugu. Horiek ez baditugu atsegin, behaldean dauzkagun ikonoekin, ajustar eta tono de piel, aldatu eta geure gustura moldatuko dugu. Ondoren, desenfokar ikusiko dugu. Honekin, irudiko zati bat kenduta, beste guztia desenfokatzeko aukera izango dugu. Bi desenfoke mota dauzkagu, eliptikoa eta lineala. Bietan, aldaketa batzuk egiteko aukera izango dugu. Adibidez, intentsitatea eta transizioa. Bukatzeko, marko erramienta erabiliko dugu. Sormenezko markoak jartzeko aukera ematen digu. Eskaintzen dituen aukeretatik, nahi duguna zapaldu eta aplikatu egingo da. Nahi izan ditugun aldaketak aplikatu ondoren, emaitza, irudi berri baten moduan gorde edo eksportatuko dugu. Nahi izan ezkero ere, beste edozein aplikazio bezala, partekatzeko aukera dauka. Ederki, hauxe izan da guztia, espero dugu bideoa lagungarria izatea. Gero arte.